Askapena erakunde internazionalistak Euskal Herriaren aldeko taldekin batera, Euskal Herriarekin 6. nazioarteko astea aurkeztu nahi luke agerraldi honen bidez. Otsailaren 18 eta 26 artean egingo da elkartasun astea. Eta Europa eta Amerikako 15 herrialdetan eta 30 hiriburutan izango dira ekimen kultural, sozial eta politikoak. Guztietan, Euskal Herriaren eskubide guztien defentsa egingo da, elkartasun taldeen eskutik. Ezin ahaztuko dugu ordea, hilabete gutxitan aldaketa handiak izan direla gure herrian. Honela, estatuekiko gatazka fase berri batean kokatu da. Ezkerreko eta soberanisten indar metaketak azken bi hauteskundetan emaitza historikoak lortu ditu. Ezkerreko eta independisten oinarri zabala dagoela erakutsiz, irtenbide demokratiko baten aldeginez, urteetako debeku eta apartheid politiken porrota azaleratzearekin batera. Bestalde, eta erakundeak urrian jakinarazi zuen jarduera armatuari behin betiko amaiera ematea, Aieteko bake konferentziaren harira. Bertan, nazioarteko hainbat pertsona esanguratsuk Euskal Gatazkari irtenbidea emateko beharra adierazi ondoren. Aurreko guztiarekin baina, eta Estatu Frantziar naiz Espainiarraren jarrera ezkorraren ondorioz, aldaketak alde bakarrekoak izan dira. Eragile ezkertiar eta independista zenbaitek legez kanpo jarraitzen dute. 700 preso politiko baino gehiago daude euren ekinbide politikoagatik kartzelan. Hauekiko salbuespen neurriak oraindik ez dira desaktibatu. Kondenak milaka kilometrotara betez, gaixotasun larriz edo zigorrak betearren etxetik urrun jarraitzen dute. Azken batean, gainerako herrietara gure herriaren ahotsa eramatea da helburua. Geurea beste herri bat baita, non eskubide zibil eta politikoak urratzen diren. Non kapitalismo eta imperialismoak herri langileon eskubideak zanpatzen dituen, ama lurra suntsitzen, edo esklabutza modernora kondenatzen gaituzten ordaindu ez ditugun hipotekak medio. Non patriarkatuak oraindik zapaltzen jarraitzen gaituen, berdintasunaren mozorro eta esku ikusezinekin. Nafarroko konkistak 5 mende bete dituen urtean eta Gernikaren aurkako bombardeak eta fasistaren 75. Urteurrunean, oraindik itxaroten gauden arren, borrokan jarraitzen dugu, noiz lortuko justizia, egia eta duintasuna, herrion memoria baten alde. Honegatik, konponbidearen garaia da, autodeterminazioa Euskal Herriarentzat. Lema honen azpian, 12 erakunde edo eragile izango dira Europako hainbat hiritan. Ezker Abertzalea, Amaiur, Etxerat, Herrira, Ahaztuak, HTS, Kukutza, Ikasle Abertzaleak, Gazteak, Elkartzen eta Askapena izango dira aurtengoan, munduari Euskal Herriaren borroka desberdinak ezagutarazten, beti ere, konponbide eta nazio eraikuntzaren ikuspegitik. Hauetaz gain, hiri guztietan emango da Torture Euskal Herrian dokumentala, eta presoiak ere izango dira errepresialiatuen ahotsa eramanez. Elkartasun asteari amaiera emateko nazioarteko manifestazio izango da Milanoan, martxoaren 3. Herrion eta Euskal Herriaren eskubideen alde. Honegatik, gonbita egiten dizuegu, eragile eta norbanakoi, Euskal Herritar naiz nazioartekoi, bertan parte hartzeko. Elkartasun taldeek deituriko ekimen honekin amaiera eman nahi genioke jardunaldi hauei. Bertan, elkartasun internazionalistaren beharra aldarrikatuko da. Beste behin ere, argi eta garbi utziz, 11 herri garen arren borroka bakarra dela. Milanoko ekimenean parte hartzeko idatzi denok Milanora @askapena.org helbidera. Mila esker. Orain herriraren izenean Beñatek hartuko du hitza. Bueno, egunon, ni Beñat Zarraitia naiz, herrirako kidea, eta bueno, lehenik eta bain eskertzea askapenari, ba, gonbite hau gaurko prentza aurrekora, eta baita ere, ba, Euskal Herriarekiko elkartasun astean parte hartzeko. Bueno, jakin baki zuenez, herrirak bere aurkezpena egin zuen iragan den otsailaren 5. kursalen, bere lehenengo urratsak ematen ari da, baina aurrekari nahiko sendoak ditu Euskal Preso Politikoen eskubideen inguruan egindako lanean, ez? Azken 34 urte hauetan, ez? Zentzu horretan guk parte hartuko dugu herri ezberdinetan egingo diren hitzaldietan, bertan
ba, bueno, bai herrira zer den ba, bueno, maigaineratuko dugu, eta horrekin batera ba, bueno, egun presota izlariek bizi duten egoeraren berri emango dute. Norabide horretan, ba, bueno, azkeneko agerraldetan ezinbesteko behar bezala jarri dugu ba, muturreko egoerak bairatze dituzten ba, presoen ba, egoera arintzea, hau da, gaixo dauden presoak askatzea, 1986 doktrina aplikatuta daukaten presoak askatzea eta sakabanak eterekin amaitzea, hori dira, ba, bueno, gure erronka nagusiak urrengo hilabetetarako, eta horiek ere eramango ditugu, bai elkartasun astean egite ditugun hitzaldietara, bai bertan lantzen ditugun harremanetan. Bueno, gure aurkezpenean eta gure sorrera agirian ba, bueno, jartzen duen moduan nazioarteko lanak ere badu berebiziko garrantzia, ikusi dugu ez Euskal Herrian azkeneko hilabetetan emandako urrats ezberdinek eta nazioarteko komunitatearen implikazioak izan duen ba, garrantzia eta zer esana, eta zentzu horretan ere guk ba, bueno, borondate argia daukagu ba, ahalik eta harreman gehien, ahalik eta interpelazio gehien egitea bai orain bai aurrerantzean ere, eta horretarako ere oso baliagarria izango da urrengo egunetako esperientziaz, bai epe laburrean, bere alako epean, zein aurrera begira ere harremanak eta kontaktuak lantzeko. Eta gure partetik ba besterik ez eskertzea ba prentza aurreko hontan parte hartzea, hitza hartzea eskaintzea eta bueno, bueno, esperientzia oso positiboa opatzea ba elkartasun astean parte hartuko duten beste eragile guztiei.